Galdera oso interesgarria, porque azkenen gu beti prestatzen gaituzte beste ejemplo batzukin, estatu batutako ejemploekin. Startup bat sortzea zoaz, eta beti daukazu liburu bat, esaten dizuna nola, gizon batek San Franciscon sortu zuen enpresa bat, eta, lortu zuen merkatua jatea, ez? Azkenen gure testungurua oso desberdina da, gure esango nuke alde guztietan, merkatua azkenen, goazen ja Euskal Herritik ateratzea, Espainia txikia da. Europa hasi bertzera hitz egiten, eta Europan sartzeko herrialde bakoitza bere hizkuntza, bere kultura du, Frantziara ezea jungo frantses batez balin badaukazu, merkatu aldetik hasteko, ez dut pesimista izan nahi, baina... Merkatua txikia da. Bai, txikia da. Herri txikia gara, eta, estatura begira ere, Frantziar estatua eta Espainiar estatua ere, nahiko txikiak dira, akaso horrelako asmo handiko proiektu baterako, ez? Orduan, gure lehenengo erronka izango zen, pentsatzea merkatu global baten. Bai, hizkuntza aldetik dauzkagun erronka guzti horiek kendu, traduzitu, soportea eman hizkuntza guzti horietan, izango zen lehenengoa, eta horretarako ze behar dugu, seguraski dirua, inbertsioa. Eta da gure bigarrengo erronka, ez?